Bidebi eta auzoa biziberritzeko lanen artean, lehenengo fasea amaituta dagoeneko. 113 autorentzako aparkalekua egiteko lanak burutu dira. Lan honekin, auzotik autoak kentzea lortu da, eta oinezkoek lehentasuna dute orain. Oinezkoak ardatz dituen mugikortasun eredua jarri nahi da auzoan. Honela, lan honekin bizilagunei aparkalekua bermatu zaie, eta irisgarritasun baldintzak bermatzeko pausoak eman dira. Aparkalekua abenduaren amaieran irek ez duten. Lehen 3 hilabeteetan proba modura dago martxan. Igeralde kaleko aparkalekuak bere horretan utziko dira epealdi horretan. Bidebi eta kaleko aparkalekuak ordenatu egingo dira, ondo aparkatutako autoak bakarrik utziz. Froga epearen ostean, aparkalekuaren funtzionamendua aztertu egingo da. Neurriren bat hartu behar bada, hartu egingo da. Aparkalekura eskolapioetako aldapatik sartzen da. Bizikletentzako aparkalekua ere eginda lan hauetan. Tolosako udalak, auzo honen irisgarritasunean hobetzeko, beste hainbat proiektu ere martxan ditu datozen hilabeteetarako.